Kaixo, arratsaldeon bai, Portugaleten gaude, larun batean erraldoien eguna ospatu zuten eta bisitan izan zituzten hemen Portugaleten Ortuellako eta Trapagaraneko erraldoiak. Ortuellakoek alde egin zuten, herrira Ortuellara joan ziren, baina Trapagaranekoak geratu egin dira. Eta begira nun dauden. Begira nun dauden. Santa Clara kulturgunean sarreran hementxe daude Trapagaraneko erraldoi guzti hauek. Begira zeinen ederrak mehatzaldeko pertsonaiak dira, eta hoien berri zerbait kontatuko digu Javier Carnicerok, Zubira konpartsako kidea. Arratsaldeon. Arratsaldeon baider bai. Asko dira, bat, bi, hiru, lau, bost erraldoi, han ere badira Lamia eta Tartalo. Konta iguzu, nagusiak hemen erdikoak dira? Bai, hauek dira Orkonera eta bai Errota, bai. Eskat, burdin megategietan eta errotan egiten zuten lan pertsona, omentzeko ekoizituako bi erraldoi eta parangoai. Biak gainera, Aitor Kallejak egileak egindako figurak dira. Aitor Calleja, erraldoi gile nafar famatuak, areke sortutakoak, hor ikusten duzue orduan, Orkonera, eta hor, bai Errota. Oso ondo, eta hemen bukaeraldean badago, erraldoi bat, atentzio eman diguna Javier, segustiz, apurtuta dago edo desmontatuta edo zer gertatzen da? Ematen du istripu bat egon dela, baina ez, lasai ibili hau da, gu gaurten izan genuen sorpresa bat emon jendeari, desmontatu ez, eta ikusteko zuzen gertutik zelan dan erraldoi bat barrutik, barnetik. Hor ikusten dugu eskua solte duela, hartuko dugu, hartu dezakegu eskua? Noski. Ia zeta maina daukan, Ikusten denez, bai, detaile josita dago, ikusten dira danak laneko kontua dira. Gainera gure Nisio del Campo, azken tretzaria da. Itxasadarrean egiten zuen lan, 1986an hil zan, eta tretza honekin, ekoizten zuten eta arrantza egiten zuen. Esan behar dugu, hau ez dela Trapagaranekoa, hau Portugaleteko erraldoia da, Nisio del Campo, ez da? Bai, eta gainera, hori, gabietea, ikusten dira paingarriak, amuak, dana, dago, gainezka da, supera handia ikusten dalan, zuzenetik eta detaile osoz. Eta bada, gure 6 erraldoietako bat. Zelako errealismoa daukan aurpegiak, ematen du edozein momentutan, keinu egingo diola Xabi kamarari edo zerbait esango duela, Bai, gainera, iaz, estrenatu genuenean jendeak ezagutu zuen. Hau da Nisio, da gure Nisio, ez? Gainera, hil zen orain dela gutz eta jendeak ezagutu zuen. Gainera, sorpresa sartu zen arraun klubetik eta jendeak badia. Hau ere, Aitor Kallejak egindakoa. Bai, gureak, lau daude Aitor Kallejak eginakoak, Maria Díaz de Haro, Lope García de Salazar, Nisio del Campo eta Kasila Iturrizar, hemen ikusiko begira, bai, hemen badaukagu zapi polit bat, Javierrek ekarri diguna, hemen ikusten dira Portugaleteko erraldoiak, konta iguzu, hemen iskinakoa Nisio da, ez da? Bai, Nisio del Campo, hemen dagona. Urrengoa da, Kasila Iturrizar, doatzaile bat, herriko doatzailea, ostean dauz, bi baserritarrak, 40 urte beteko dituzte datorren urtean. Ezin dira inoiz falta, baserritarrak. Hala da, eta gure lana basan bebain herrian. Eta begarren, azken ibarkatu, Lope García Salazar, Bizkaiko historiatzailea, eta Maria Díaz de Haro, hiribilduko fundatzailea. Baditzuzu orduan, kolekzio politxa daukazu ezuek. Bai, eta behar dugu jendea, esan behar dugu beti hori. Bai, orain dela 2 urte sortu zen zuen konpartxa, 3 urte, Zubira konpartxa, eta ari da jendea animatzen, eta umeak ere joaten dira, ez da? Ostiralero egiten dituzue erakustaldiak, eta ikasi dezaten. Entzegu irekia dira, eta guretzat importantena da herrian egotea, umeak eta familiak egotea gurekin batera, eta nonor frogatu nahi badu, gurera etorri, ostiralero gaudela merkatuan, 6-etatik aurrera. Mila esker, Javier, plazer izan da, Nisio ezagutzea, eta baita Trapagaraneko enbaxadore hauek, eta hementxe egongo dira ikusgai ostiralera arte, beraz Santa Clara komentuan, gaur egun kulturgunea den honetan, ikusi ditzakezu erraldoi guzti hauek, eta agurtuko gara Nisioren eskuarekin? Venga, aprotuko, bi batez, agur! Agur, gero arte, eskerrik asko erraldoien mundua, zema gustatzen zaian, magia...